Sare sozialetan azkeneko moda da, ez? Oain azken aldin jende asko dabil jartzen. Old zara, baina hain old, zarra zara, baina hain zarra, eta galdera horrenpean garaibateko argazkiak partekatzen ditu jendeak, eta ondo da, ze nostalgia dosi eder bat hartuta parre batzuk bukatzen duzu, baina hor agertzen din argazkitatikan desente ezagutzen baituzu, konturatzen zea, zure bizitza, Jon Txikirena bezala, 40 urtetan maldan bera doala edo gehiago, edo iratiko basoak baino urte gehiago dituzula. Osea, hemen arrisku populazio hortatik gertu gauden edo ez kalibratzeko, miren zuk ez dezu jokatzen, test bat egingo izuet, bale? Ondo, honek esango digu zenbaiterainoko old garen. Bai? Ea ba, a ber, zuek zenbat urterekin izan zenuten lehenengo telefono mugikorra. 22 ja 40 baldin baituzu? Ja, eskenera da askasa. 17 18 urtekin. 18 urtekin, unibertsitatera jo nintzanen. 18 urtekin, oain ja, osea, jaio berrik ubikazioa bialtzen diote amai, WhatsAppez jaio diela abisatzeko. A ber, telefono hau ezagutzen dezuen. Ikusi. Izan, one touch izan, Alcatel One Touch Easy. Hemen urdina erakusten nahi naiz, baina naranjare bazeon. Eta grise. Eta grisare bai, behitu, grisinik ez nuen ezagutu. Pertsonaren memoriaren amaiera. Hau agertu zenen, jendean telefonok buruz jakitere utzi genion. Jesukriston ladrillo zarra. Baina Jesukristona, etzeon mundun poltsikoik hori kabituko zanik. Osea, taberna askotan ateatzen dituzten bokadilok, telefono baina txikio bezien. Osea, goratzen zate prakak baju eramatean moda hori? Ba, hoxe. Telefono honek zertzaukan SMS-ak bialtzeko aukera, eta ojo, jendeek telefono hau telefonoz deitzeko erabiltzezun. Bale? Eta gaina, SMS bat jaso bertzen unean, enteratu ite zinen lehenao, ze etxen zeuden elektrodomestiko guztik aztezian, bai? Hain zarete, bai? Ba, etxoin, beste bat. Bale. Bai? Bakizu zer dan? Bale. Baina oso putakumia izan berdu pertsona batek, ume bati bizkarren hau jarri, eta piztina botatzeko. Osa, belaunaldi oso baten traumen erruduna. Baitu, torturaren eguna pasaberri den hontan, ez dezagun aztu, behaburroak asmautako traumankulu hori. Osa, flotatzeko baliozun. Miren, bai, ubikatzea zu, umia hemendik jarri, eta atzian, eta flotatzeko baliozun. Karo, kortxozo egin da zeon, noski, bai. Baina flotatzezun, katxarruak, flotatzezun katxarruak, aurrak ez. Hortxe, plisti-plasta, horura tragau, bere bizitza laburran pelikula, bere begin aurretik kanpasetzaion bitarten, kortometraje bat. Bo, beste bat. Ai. Mi casa baloia. Osea, ikuste hutsak, ja buruko mina emateit. Osea, planeta hontako materialik gogorrena segurazki. Mi casa baloia. Zenbat aldiz eman diot buruz honei, usteet emaitza nabarmena dala. Gaina gauza bat, osea, baloi horrek igual kilo bat behare etzun pixatuko. Lehorra ze honen. Ze baloi hori bustitzen zanen, eta Euskal Herrin hori sarritan gertatzen zan, Saralegi eta Perurenak bien arten ez jasotzeko mouko pixua hartzen zen, osea, zeuden 150 kiloko harri zilindrikoa, 100 kiloko kubikoa, eta 570 kiloko mikasa baloi guztia. Baina lasai, ze munduko materialik gogorrenaz egindako baloiari aurre egiteko mikasa etxeak, eskularruak sortu zituen, hauek. Osea, benetan, no me jodas. Osea, baloi horri aurre egiteko eskularru hauek jartzea, osea, gauen baten bat zure logelan sartzen daren motozerra batekin, zure burua izara azpin gordetzea bezalakoa da. Venga, beste bat gehiago, badaukat eta all in, entzun ondo abesti hau, bale? Ui. Pista bat bai, 1984 da. Entzun letra, gero zuek jarraitu berko ezueta. Vale. Rabat. Eta hau ere ez aldarraroa, Euskarari gabe Nafarroa. Oso zarrakea,
zaharra gea, oso ondo, deno dakigu. Nafarroa oinez 1984. Urrengo argazkia, ojo honekin. Zer da? Ez da beste azalpenik. Urrengoa. Bale, baten batek esango dit zertako balio zuen honek? Baiet, nik bai. Bai. Arbela ezabatzeko. Eta ikaslei botatzeko. Arbela ezabatzeko bakarrik ez. Osea, seigarren lerroan horre hitz egiten zen jendea isilerazteko ere balio zon. Osea, izugarria zen, irakasle batzuk zaukaten prezisioa, Osea, arbeletik bertatikan azkeneko filera, pum! Osea, burun bete-beten ematen zion jende. Historiako urrutirako arma primitibo arriskutsuenetakoa, lantza, bumerana eta Milan borragomarekin batera. Osea, beti hemen, orduak eman nitzake argazkiak erakusten, abestiak entzuten, telebistako irudiak eta erakusten. Nostalgia atsegin dugu, ez? Nostalgiak zergatik saltzen duen beste. Osea, joandako garaiak, iragana, hobea iruditzen zaigulako gure gaur egungo bizitza baino. Osea, niri gustatu egiten zait urteak betetzea, zer raio, bai? Osea, ez betetzea izango litzake arazoa, orduan bai komerik. Nostalgia iraganaren gehiegikeriak sortzen du. Antsietatea berriz, etorkizunaren gehiegikeriak. Oraina, bizi eta gozatu, old gara, baina hain old. Adina zenbaki bat baino ez da. Argazki hauek ezagunak egin baldin bazaizkizu, gogoratu, zarra zaren edo ez, begietako brillak adierazten duela. Mantendu dira. Eskerrik asko! Bueno, nere... Oso zarra naiz. Bueno, a ber, 1982koa zea. Bai. Eta gaur, behintzat, eukideu beste bat horrezaten 40 dauzkala. Guko handikan ez dauzkeu. Ez gira hain old, bale? Hain old. Eta gaina, osea, 1982koa naizela esan dezu, irutu zaizula zu baino gauza gehiago bizi izan ditutela edo hau eta bestea, eta aurpeginen nabaritzen da. 38 urte dauzke, baina berri dago,